Gure masterra ingurumen kutsadura eta toksikologiako masterra da, UPV-EHUko master ofiziala, eta bertan irakaslegoa batipat ikerketa egiten dugun zientzilaria gara, kimika analitikoaren arloan eta biologiaren arloan, eta gure xedea da hemen dagoen hau aztertzea, ingurumenaren osasuna zein da. Eta horretara zuzendua dago formatu nahi ditugu ikertzaileak, ikertu ahal izango dutenak zein dan gure ingurumenaren osasuna. Master honetan sorterazi egiten dira sinergia oso bereziak. Zeren masterrera etorri egiten diran ikasleak gehien bat dira biozientzia arlotakoak eta kimika arlotakoak, eta baita badaude ingurune zientziatakoak. Bakoitzak dauzkagu gure aurre eritziak eta lan egiten ditugu gauza oso desberdinetan. Baina gure disiplinaritate hortan jarri egiten ditugu guztiak batera, guztiak hitz egin behar dute beraien artean eta elkar ulertu behar dute. Eta gainera jarri egiten ditugu zelaian. Eta horrek sorterazi egiten ditu sinergia oso politak. Ikasleen artean, kimikari bat, biologo batekin hitz egiten eta elkar ulertzen saiatzen, hori oso polita da. Arazoa da eta Euskal Herrian esperientzia handia daukagu, gizateria egondu da ingurumena kutsatzen urteetan, eta kutsatzaile horiek eragina dute bertan bizi diran landaretan eta animalietan. Eta gure xedea da hori, aztertzea zein dan animali eta landare horien osasuna, aztertu ahal izateko zein izan daiteken ingurumen osoaren osasuna. Gaur egun nahiko arazo larria bihurtu izan da, ez bakarrik mikroplastikoen eta plastikoen inguruan, aspaldidanik gu metaletan aritu izan gara Euskal Herrian, leku kutsatua ditugu metalekin eta beste hainbat konposatuekin, eta gu ikertu egiten dugu zein dan konposatu horien eragina animalietan. Eta ikertu eta ikasi egiten duguna, gero zelaian aplikatu egiten dugu, jakiteko zenolako egoeretan dauden guren ingurumenak. Euskal Herriko inguruan ez pentsaten, ikusten dugu edo pentsaten dugu hemengo kutsadura izango dela gehien bat metal astunak, industriarekin erlazionatutak, eta ikusten duzu ere, horretaz apartek, badaudenak ere, badaudela kutsatzaile emergente batzuk, aurretik ez ezagunak zirenak, adibidez antibiotikoak edo gure eguneroko bizitzako txampuetan edo horrelako produktuetan dauden konposatuak, haien toxikotasuna ez dela batere ezaguna, eta horretan aritzen dira hemen, ikasten horien toxikotasuna, eta batez ere neurtzen horien kontzentrazioak inguru giroan, hemen itsasadarretan, eta garatzen protokoloak, konposatu horiek aztertzeko. Masterrean pentsatu egin genuenean, gure pentsamoldea zen formatzea ikertzaileak. Ikertzaileak, ikerketa munduan murgildu egingo direnak, printzipalki bideratuak doktoradutza tesi bat garatzera. Eta horretarako daukagu doktoradutza programa bat, zuzenean lotuta gure masterrarekin. Egia esan, gure masterra oso multidisiplinarra da, eta multidisiplinaritate hortan aukera asko sortu egiten dira. Lan egiteko zerbitzuen eskaintzan, badauden laborategi zertifikatuetan, ONG-etan eta horrelakoetan, eta azkenengo urteetan konturatu izan gara beste nolako irteera laboralak badirela ikerketatikat. Uste dut, hemen daukagun gauzarik hobea dela master amaierako lanetan dauden aukerak direla oso aukera interesgarriak, oso politak, sartzen zarela zuzenean ikerkuntza nahiko potenteetan eta parte hartu ahal duzu nahi duzun punturaino, sartu ahal zara lleno mundu horretan eta gero doktoretza tesi batekin jarraitu ahal duzu, eta nik uste dut atal horretatik badaukla aukera politak, eta gero ere hemen plentzian egotea gainera beste masterreko Erasmus masterreko jendearekin klaseak konpartitzea, eta egotea
oso mundu multidisciplinar batean, herrialde guztietako jendearekin, hori ere nahiko aukera interesgarria eta aberasgarria.